Fatimako santuarioa. Hemen, 1917 urtean, maiatzaren 13an, hiru hartzaitxok Ama Birjina ikusi zuen. Gero zenbait alditan agertu zitzaien, eta halako mezu batzuk eman zizkien, batez ere penitentzia egin zezatela, halako esan genezake munduk zituen arazoetaz, eta batez ere esan zien, halako esan genezake mezu itxaropentsu bat, bere bihotz mantxagabeak beti irabaziko zuela. Esan zien hola Ama Birjinak hartzaitxoei. Eta orduzkeroztik hemen Fatiman halako santuario bat egin zen, ezta, eraiki zen. Alde batetik hor dago Trinidadeko basilika, gero kapelina, gero ikusiko dugu hobekixeo, eta batez ere, esan genezake, pentsatu behar dugu, elizak, aparizio hauek, aprobatu izan ditula. Ez horrek ez du esan nahi nuke pentsatu behar dugu, baduela horrek halako garrantzia, ze oso gutxi dira hola aprobazioa eduki izan dutenak. Elizak batez ere prudentzia edukitzen du, holako aparizioak eta aprobatzerakoan, bazpa ere, eta nahigo izaten du, ez badauke holako seguridaderik behintzat, ez aprobatzea. Baina kasu hontan aprobazioa dauke, eta ikusi dezakegunez halako oso santuario ederra da. Penitentzia giro hori de ikusten da. Jende askok ibilbide hau belauniko egiten du, penitentzi bezala, eta hau da belauniko egin aurretik esaten dan orazioa. Eta marra txuri hau dena kapelinaraino, Ama Birjina agertu zen kapelinaraino, jende askok penitentzi bezala belauniko burutzen du. Juan Pablo Bigarrenak badu hemen hola toki berezi bat, batez ere maiatzaren 13 batean jasan zuelako atentadua, eta atentadua jasan eta urte betera, maiatzaren 13 ere izaki, honea etorri zen, eta bere bala Ama Birjinaren oinetan utzi zuen, berari eskerrak emanez, salbatu zelako. Hau da kapelina, edo Ama Birjinaren aparizioaren tokia. Eta hauek ditugu bi basilikak. Hau da Fatimako Ama Birjinaren basilika historikoa. Eta beste hau modernoa, Hirutasun santuari dedikatutakoa.